Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.
hasiko gera pilotako sari banaketaken, bale? Orduan, txikiak jarri pixkot ordenak pres berin, eta hasiko gara txikin-txikinatekan. Azpitxapeldunak ateri direnak, nik errango ditut izenak eta zuek etorriunak, eta Aitor eta Oianek eman dizue saria, bale? Orduan, txikitan azpitxapeldunak ateri direnak, Enara Zubieta eta Lierni Santzinena, txalo bero bat, etorri goitik. Jarri horrantzinin bilek igual argazki bat edaitzeko, bai. Txalo bero bat, haupa neskak. Eta kategori honetan irabazleak izan direnak, Urtziola Garai eta Maiane Amundarain, goiti favorez. Hauek txapel hartuko dute, txalo bero bat. Igual goitu Enara eta Lierni goitu, eta teko dugu argazki batenak laurek ere bai. Kioskora goitzen zaten bezala, gero gelituko gara denak hemen, bale? Argazki bat ateitzeko denak elkarrekin. Txalo bero bat denak eri. Eta guain pasatuko gara ertainan kategorira. Hor azpitxapeldunak izan direnak, Egoi Otazo eta Beñat Iturbide, goitu favorez. Eta kategori honetan txapeldunak izan direnak, Arane Iriarte eta Edur Solano, goitu favorez, zorionak. Jarri laurek ere bai argazki batean. Bale, eta guain pasatuko gara haunditara, aurretan haunditara. Orduan hor azpitxapeldunak izan direnak, Xikerrola Garai eta Aroa Ganboriena, goitu favorez goiti. Jarri bilek argazki bat ateitzeko. Eta kategori honetan txapeldunak izan direnak, Beñat Ansalas eta Joane Solano, txalo bero bat. Bale, eta guaina aipatuko dugu pixko bat parte hartu duten gaineko pilotari guztien izenak, bai? Orduan, izenak erraten duten bezala, etorri, zedenak baduzi oroigarri bat, eta ateriko dugu txapelketan parte hartu duzuen guztiak argazki bat, bale? Orduan, Joan Goitzen, Xuban Mendikoa, Laia Arregi, Laia Iturbide, Elaia Larretxea, Enara Mundarain, Joel Igoa, Eider Santzinena, Urko Aramburu, Noa Otazo, Naia Iparragirre, Kaiet Sanzberro eta Aiara Martínez. Txalo bero batenak eriz txapelketan parte hartzea batek. Eta guain bai, jarri denak horrantzinean eta teriko dugu talde guztiakin argazki bat, bale?
Argazkia deitzen duzuen bitartean, aipatu nahiko nuke, hemen izan diren babesleak, txapelketa hontako babesleak, eskerrik asko, Maider Sarasila paindegia, Herriko kindegia, Arizpe kindegia, Iribarren zurgindegia, Elutxe ostatua eta Labaske ostatuari. Eta hortaz aparte, Txalorko udala eta Altxata kultura elkarteari ere bai. Eta lan agitza handia egin duten Oian eta Aitor Favorezuek ere bai hurbildu. Eta nik uste guraso eta herri guztian partez, eskerrik asko honitz, urte guztian zerri nizuen lanetik. Bale, eta guain orduan pasatuko gara helduan txapelketara, ez dakit hemen barna dabiltzan helduak denak. Azpi txapeldunak ateri direnak izan dire Xabier Olaxar eta Markel, Goitu Favorez Goiti, Txalo Berobal, ederki sufritu dutela. Txalo bero bat azpi txapeldunak ere. Eta helduen txapelketan irabazleak ateri direnak, gure Oian eta una Goiti Favorez. Txalo bero bat denak ere, eta baita parte hartzaile guztiak ere bai. Eta bertzerik gabe, berriz ederraren dut eskerrik asko Aitor eta Oian egiten duten lanangatik, eta horren urte arte denak ere.